Legegintzaldi hontarako gure helburu nagusietariko bat da batzar nagusien lanaren berri emotea hain zuzen ere, eta horregatik gagoz gaur hemen Getxoko topaguneetako bat dan plaza honetan, herritarrek Bizkaiko Parlamentua urragotik ezagutzia gura dugulako. Erakusketa ibiltari hau Bizkaiko 4 barrutietara helduko da. 21. mendeko parlamentu bat gara, eta bertan, talde politiko ez gainera, herritarrek bebai hartu egiten dabe parte, adibidez, aurrekontuak egiterako prozesuan alegazioak aurkeztuz, edota herritarrekiko harremanetarako batzordearen bitartez euren kezak, euren kezkak eta iradokizunak helarazten. Guk gura duguna da gure historia ezagutu daitela, izan be, batzar nagusien historia, Bizkaiko historia da. Bizkaiko jaun izendatu behar ziranak Gernikan egiten zuten zin egiteko ekitaldia, eta oraintsuago lehendakariek eta ahaldun nagusie bebai Gernikan egiten dabe euren kargu hartze eta zin egite ekitaldia. Horea da gaur egun ere, Bizkaiko batzar nagusietako Euskadiren erro eta oinarriak hemen izatea, eta gure herri honen garapenaren ildoak handik zabaltzea. Bizkaia, Euskadi eta Getxoren garapena bermatzeko daude Bizkaiko batzar nagusiak. Ertarotik honela izan da, eta gaur egun ere horrela gertatzen ari da.